Ortuen hilabetebako zinzego zendan. Uztarrien poduek asak eta koliflorak egoten ez. Otzailien poduek asak, koliflorak eta propolisek egoten ez. Martxuen lude reparetan hasten dira. Lude goldatu dira. Podue, asa eta koliflore egoten dira. Kipuli eta letxugien landatu dira, baina letxugi barri defini dira bi astetik behin. Apirilin bedartxarrak kendu da idarak eta babak jaso. Maiatzin altue handia da, baina kalabazinek kalabazak eta erremolatxak ere dira. Iperak da tomatiek landatu eta letxugi eta kipula zurizia jaso. Ekainien bedarra adin hasten da. Horregatik portu zaitzeko bedartxarrak zagitzen kendu dibiz. Segi handiau letxugi eta kipula zurizia jaso. Abuztuen kristalin modu barazkizek batzen segitu. Urte osorako bainak eta tomate indaku izoztuko. Piper gabe zituen. Kipula korruziak atarateko zozera. Gidalien indiara jasoteko garaizera. Zozoira. Landare osu atarate hau ondo zikatzen itxi, da gero makilakin jo gara hauek sortetan. Urte osorako galdeka. Udizen idarrak eta babak egin aldiz. Estela azalun edo abendu. Azaluen kalabazak jaso bihauz da gambaran gorde. Ipertxo dixeruk bezdaz aixetan zikatu. Agendun ortzun bakarrik gelditzudiz, poduek, asak, koliflorak eta propolisek. Udan zikati badau, egun edo bestatu dira. Aitxetari egin, pipertxo dixetan. Galderarik? Badeko zalderarik? Patatak? Eta patatak? Orduen, patatien. Zutu duzkala? Portu ez? Martin Azte sartu Amira. Sartu ero eta, jaso. Landatu. Katara, agurtu edo da?